Asko eta asko. Jende gehienak esaten duena da, yo soy de aquí y no hablo. Eta horrekin, baina, bueno, azkenean da norberan erabakia da, nahi duen egiteko. Saidek ere nahi zuena egitea erabaki zuen, eta erabakia euskara ikastea izan zen. Esan liteke ikasten hasi orduko maite mindu zela euskararekin. Niretzak importantea euskara dauka zer oso politia, eta da soinua. Eta adibidez, lertxundiri kantatzen entzuten duzunean. Kantuz sortu naiz eta, kantuz nahi bizi. Horrek dauka hitzen aparte beste zeo zer. Hori da euskerak duen soinua. Hemengoak ez bezalako soinu, usain eta koloretara ohitu zen txikitan. Izan ere, izenak berak eta azalaren koloreak adierazten dute, Said ez dela euskal jatorrikoa. Pakistangoa noski, eta Indiatik oso gertu dauen toki baten, herri txiki baten jaio nintzen. 11 urterekin etorri zen Pakistandik Euskal Herrira. Hizkuntza, eguraldi eta ohitura desberdinek atzerritar sentiarazi zuten lehenengo aldiz. Eta bestia gertatu zen, behin Pakistana itzuli nintzanean. Ara jau nintzen, eta niretzako berriz dana hori diferentia zen. Eta orduan han ere nolabait atzerritara sentitu nintzen. Atzerritar izanik ere, euskara jakiteak ate asko ireki dio Saidi. Eta nabarmentzekoa dela uste du, berarekiko jendearen portaera. Orokorrien oso ona, baina kuadria izan behar da, Kuadria, bestela gauza oso diferentia dira. Baina itxuraz diferentea izan arren, ohituratan Euskal Herritar peto-petoa eginda dago Said. Frontoizale handi bat naiz. Eta gero beste aldetik sagardotegiak eta hemengo gauza niretzako politxena agian giro hori da, eta nola bertsolaritza eta kantatzea. Kantuz gustatu izan zait, erraitia egia. Atzerritarraren egiak sorterria amestu ohi du. Saiden ametsak baina ez doa zain urrutira. Ni hemen geratuko naiz, segurazki betirako, nire emaztea, bikotea hemengoa delako. Eta hemengoak dira bere lagunak, bere irakasle lana, Beasain Ordizia eta Lazkaoko bere ikasleak, eta ia ordu libre gehienak kentzen dizkioten oposizio bedeinkatuak.